Terrorismo patronal, accidente laboral, terrorismo patronal, accidente laboral. Gaurre bereziki zentratu nahi dugu gaia, gaixotasun profesionaletan, baiz? Uste dugulako, bueno, nolabait ere, ba, aztuenak direla gai hontan, lan istripu bat ematen denean, 18 hildako izaten dira lan gaixotasunaren bitartez, ez? Berez horrek emateu, bueno, adierazle bat jakiteko ze, bueno, ze larritasuna duen gai honek, ez? Gure ustez, lan osasuna lehentasun politiko bat izan behar du Nafarroan. Iruditzen zaigu hemen badugula lan prebentziorako zerbitzu publiko on bat. Lan osasuneko Nafarroako institutuak baitu tekniko eta baliabide importanteak, baina iruditzen zaigu gobernuak egin behar duena da apustu sendo bat, hortik, eremu publikotik, benetako prebentzio politika indartsu bat garatzeko.